Dakizuen bezala, aurten ere Bizkaiko aurrekontuak argi adieraziko dute Aldundiak ez duela orain arteko politiken norabidea aldatzeko asmorik, ez da bat ere. Bizi dugun egoerari aurre egiteko neurri berriak proposatu ordez, Jose Luis Bilbaoren gobernuak azken urtetako aurrekontuen kalko hutsa da aurkeztu egin diguna 2015erako. Azken urtetan porrot egin duten politiken aldeko apustua berriztu besterik ez du egin nahi izan. Bizkaiko egoera ekonomiko eta sozialari erantzuteko gai ez diren neurriak proposatzeaz gain, aurrekontu injustuak aurkeztu dizkigu. Desberdintasun sozialak areagotzen dituelako, murrizketei eusten dielako, pobrezia gizartean edatzen eta gainera errotzen jarraituko duelako, ez duelako jasotzen enplegua sortzeko inolako plan estrategikorik, ez da gehien dutenek benetan dagokiena ordaintzeko zerga aldaketarik ere. Finean, aurrekontu hauen helburua ez da bizkaitarron ongizatea. Beraz, aurrekontu hauek aztertuta, bizi dugun egoera kontutan hartuta, interes alderdikoiak babesteko akordio politiko bat tarteko, politika sozialen kalterako milioika euroko azpiegituren aldeko apustua ikusita, guk EH Bildutik osoko emendakina aurkeztu diogu Aldundiaren aurrekontu proiektuari. Norabide aldaketa guztiz beharrezkoa zaigu, ez dago inolako zalantzarik. Politika berberekin ezin diogu egoera honi erantzun eta egoera honi aurre egin.